Fitsa berria, formulatik grafikora, esplikatzen dizuet. Edo, mutur relatiboa bilatu berba dira, gorapen berapen tarteak. Funtzio bat, bx beriruken 6x berbi. Edo, i berdin, bx 6x berbi. Funtzioaren zemei puntu aztertzen ditugu. Izate ere moa, edo definizio ere moa, ondo ikasi? Funtzio, funtzio polinomikoa da. Horregatik, bere grafikoa minus infinito infinito tarte osoan marraztu daiteke. Hau da. 0, 0 puntutik pasatzen da, bat minus lau puntutik pasatzen da, amar, minu, amar mila lareun puntutik pasatzen da, edo zein ekizentzat puntu bat daukagu. Funtzioen izaterenua, funtzio polinomiko guztientzat bezala xen, minus infinito, infinito tartea da. Ardatzekiko ebaki puntua, ikasi baitere ondo. Hau da, zein puntuetan mozten ditun ekis eta i-ardatzak. Nun mozten duek i-ardatza, i-ardatzaren ekuazioa, ekiz berdin zero da i ardatzaren gainean dauden, puntu guztien x0 da. Orduan, hartzen ditugu bi ekuazioak funtzioarena eta i ardatzarena eta berdina daukaten ebaki puntua bilatzen dugu. x norde 0 jarri, i bilatu eta hori da i ardatzarekin daukan ebaki puntua. x ardatzarekiko non mozten ditu edo zein puntutan mozten du x ardatza? hartzen dugu funtzioa, Hartzen dugu x ardatzaren ekuazioa iberdin 0, x ardatzaren gainean dauden puntu guztien i 0 da, eta ekuazio, sis, ekuazio, ekuazio sistema ebazten dugu, hau da, i ordez 0 jarri, eta x enbalioa bilatzen ditugu. Bi puntu dauzka i 0 dauzkatenak 0, 0 eta 0, 0. Ardatzekiko ebaki puntuak 0, 0 eta iru 0 dira.